aitaren semearen esan eban kurutzea eginaz. Josepa, harto bero, nondik eta ona? Hementze, bilbo ikusten. Neugan etorri barik? Zeugan aginoa zen oraintze. Noiz etorri zarie? Bart, arratzean, ezkonduta alzagoze. Bai, atzo ezkondu ginean. Da neuri, jakin eragin bez. Zetako, bagenkian ondora etorriko etzinalata. Ez inok be ezeren albizterik jakin eragiten. Geuk dakargu zutzak arranondoko albizte guztiak. Onak atan be. Onak? Ez ino beak. Atzo, gure zteguetan jarraitu eban Josepak. Gure lagun guztiak ziran, Zu izan ezik. Zeu, lagunik ahondiena ta onena. Zu, han, etzen golako, utzune handia neukan barruan nik eta besteren batek be, bai. Zein egero? Angelek. Angelek? Bai, geure, eta, geure, zen angel be, Ta uste dut, zuan izango sinalakoan etorri zala gehien bat. Lehenago jakin izan baneu. Honetan egozala, Txinel eta reizain batek dendaurrean ez geldirik egoteko esan eutzien iru arranondotarroi arran gizadien ibilerea galora ebilelata. Baina Josepak, eta mainazik ez eutzen jaramonik egin. Ez dakit entzun eteutzen be, handik urrinean egozan da. Ez eukien orduan belarririk eserrentzuteko, ez, ez bururik eser ulertuteko, ez, ez bihotzik eser gura izateko, arran ondoko gauzak Arto Artoberok bakarrik esan eban, Arenal aldera eskua lusatuaz